Luis Angel Billaten nauzue, Artziniegako baserritarra. Duela urte gutxi arte, baserritik bizi nintzen. Gaur egun ere, badira baserrian eta baserritik bizi direnak Aiarako kuadrillan, Txaro eta Jesus Mari lagunak. Inguru ederrak ditugu, baso eta lardiak, baratze emankorrak, milurte dituzten eraikinak, auzo eta eliza sakratuak. Nire bizitzako musika osatzen zuten ardi, behi, txakur, roio, untzi eta txoriek. Baita ohitura zaharrek ere. Gure bizitzak idilikoa dirudi, ederra. Baina errealitatea oso bestelakoa da. Basoak txikitu dizkigute, azpiegitura erraldoiak eraiki, errepideak, industria eremuak non nahi, herriguneak, poluzioa, kea, zikinkeria. Aiaran ez dago baserritarrentzat lekurik. Baztertu egin gaituzte, bizi irauteko medioak lapurtu. Orain tamalez, hau da nire bizitokia, museoa. Museoko pieza bihurtu naute. Edo okerrago, brontzezko monumentu.